Kaixo eta ongietorriak eraikinen fisika Open Course UAReko itxitura osagaien karakterizazio termikoko entxaguak gaian garatutako edukien laburpen honetara. Ikasleriak laborategian burutatako entxaguak zein in situ egindako neurketen beharra justifikatzen jakitea izango da ikasgai honen helburua. Era berean, eskuratu nahi diren emaitzetan oinarrituta, entsegu eta neurketa mota bakoitzean zeintzuk sentsore erabiltzen diren jakitea garrantzitsua da, aproposenak aukeratu ahal izateko. Azkenik, arauen arabera egindako entsegu kontrolatuak daude. Orokorrean laborategian egin ohi direnak, eta bestalde, baldintza errealetan egiten diren neurketak. Bakoitzak dakarren abantaila desabantailak zeintzuk diren bereiztu beharko da. Jarraian, bigarren gai honen edukiak aurkeztuko dira. Lehenengo atalaren edukiari dagokionez, esan bezala neurketak egiteko beharra justifikatzen hasi gara. Behar hauek desberdinak izan daitezke. Besteak beste, obraren kalitatearen kontrola agertzen da. Eraikinaren osagai desberdinak gauzatu ahala, behar bezala exekutatu direla kontrolatzeko neurketak egin ohi dira. Bestalde, eredu matematikoak garatzen direnean, funtsezkoa da eredu horien emaitzek aztertutako sistemaren portaera erreala leialki adierazten dutela frogatzea. Hau da, modeloak balioztatzea. Azkenik, komeni da, bai produktu berrien fabrikatzaileentzat, bai produktuak erabili behar dituzten bezeroentzat, hauek espero bezala portatuko direla ziurtatzea. Horrela, fabrikatzaileak produktua garatu edota hobetu ahal izango du eta bezeroak bere aplikazioetarako komenigarria den erabaki. Ondoren, entsegu motak sailkatuko dira. Entseguak, estandarizatuak edo in situ egiten diren neurketak izan daitezke. Lehenengoak, aurrez zehaztutako prozedura baten bidez egiten dira. Orokorrean arau baten arabera, eta helburua emaitzen trazabilitatea da. In situ egindako neurketen kasuan aldiz, ez dugu beti arau bat aplikatzeko aukera izango. Beraz, ohikoa da bezeroekin prozedura adostea. Neurri handi batean, prozedura horiek aurrera eramaten dituen teknikariaren esperientziaren araberakoak dira. Hurrengo atalean, itxituren karakterizazio termikorako zer sentsore erabili ohi diren ikusiko dugu. Normalean, temperaturak, berofluxuak, hezetasun erlatiboa, erradiazioa, airearen abiadura eta abarrekoak neurtzen dira. Atal berri honetan, laborategian egiten diren entsegu nagusiak deskribatuko dira. Saiakuntza horien artean, eroankortasun termikoaren neurketa agertzen da. Balio hau neurtzeko prozedura desberdina erabiltzen da materiala, isolatzailea edo ez isolatzailea den arabera. Gordetako berokutsa entseguaren bidez, itxitura opaku edo erdigardenen transmitantzia termikoa neurtzen da. Eta Paslink entsegu gelaskarekin berriz, transmitantzia termikoa, ahalmen termikoa eta elementu erdigardenen kasuan eguzki faktorea ere neurtzen da. Azkenik, in situ egiten diren saiakuntza nagusiak aurkezten dira. Horien artean, azpimarratzekoak dira, in situ neurtutako transmitantzia termikoa, Cogitin metodoa, aireztatze atea bidezko entsegua, edota gas trasatzaile teknikaren bidez lortutako aireztapen emariaren kalkulua. Ikastaroa jarraitu baduzu eta hala ere zalantzarik baduzu, jar zaitez gurekin kontaktuan eCampus plataforma erabiliz. Eskerrik asko eta laster arte.